usazu aurrena, inbertitu segundu bi, mugikorraz grabatu eta ondoren bidali guri. Gauzak saitzea ere, ez da gure naia, ez da gure naia, hemen lehen araua. Korrika da gaia, korrika da gaia. Doinua kontuan hartu, lana nahi dizugu erraztu, 8 kopletan 8 adibide, nahi duzuna aukeratu, nahi duzuna aukeratu. Bideoa bidaltzeko aditu laguna, martxoaren 20 da azken eguna. Martxoan 31, behar dugu orain aipa, eindako lana Torre Zabalen doain orkestuko baita. Bakarka edo taldekako lan, originala argia, hori betetzen duen koplari emango zaio saria. Kopla ederra zeintxarra, badugu denen beharra, zeure aletxoa ipintzea da, nahi dugun gauza bakarra.